Bueno, zubietan gaude Realeko jokalarietako batekin, Asier Armendi, eguerdion. Eguerdion. Zorionak lehenbizi, egiten nahi izaten denboraldeatik. Mertzi, baina arte bintzat gustora gabiz, nahiko temporada politxa, hasieran ez ginen uste, momentuan lehongo ginean, baina egiz esan ondo goz, gustora, posikan, eta ia honek hola segitzen duen da hola maitzen doan, ez? Horren bateko garaipenen ostean, entrenatzaileak jai eman dizuete, bai atzo bai eta bai gaur, zukelara hemen zabete. Egiz esan gaur nahiko jende torri gara, azkenian partiu bat eta gero nahiko kantzauta maitzeu da, azkenean jende asko pasatzen da masajetxo bat hartzeko. Bueno, Asier, aipatu dugu, ez? 8 partida faltan, ligaren azken txapan gaude, eta Reala txapeldun ligako postuetan da, ametsa ematen du, baina benetakoa da, ez? Momentuan egiz izan laugarren goz, eta egiz izan postu hori nahiko inu mantendu, ez? Eta hola xamaitzia, ez? Baina, barakigu komplikau egon gorala bai, Valentzia eta atzeko ekipuek fuerte doze bai, naizta gero fuerte hon, baina, guk eren gore aldan dana, hor xamaitzeko, ez? Nork esango luke hau, ez? Denboraldia hasita segituan, Reala amaieran hemen egongo zenik, ez? Dagoen tokian. Egiz izan, aurtengo temporako hasieria nahiko irregularreuki ginen, ez? Txian fuerte gozen, baina kanpuan ez ginen puntu hilortzen. Baina, gero 10. jornatikan aurrea, nik uste ekipuek beste paso bat eman doala, joko aldetik handere hobetu go, gero goitzen dugun aukerak asko sartu etxeu, eta egizan momentu konfiantziak ingoz, eta ia ondanak hola segitzen duen. Laugarren postuan, eta gainera joko aldetik, eta aipatu zu konfiantza aldetik, fizikoki ere ematen du aldea freskoa dagoela, oso ondo irizten zarete, ez, azken txanpa horretara? Naiz eta azken gaztetan lesionau batzuk eduki, hala ere nik uste taldia fizikamente ondora guala eta gogoak inez, temporada nahi amaiera onden emateko. Bueno, txapelduneriako postuetan, 8 partido faltan, zaleen artean behintzat ilusioa nabarmena da, ez datorren urtean anuetan txapelduneriako doinuak entzungo ote diren, zuen helburua zein da oraintxe bertan, Asier? Danoi guztako zakun, ez, Championsa jolaztia, ez, eta ez euki dudei hori lortzeko bain gore aldan dana, ez. Eta egizan goen dela 5-6 aste esan ginen, helburua Europa izango zala, eta goen momentuan egizan igual Europa askontza, klasifiko ezkeo bertako igual askok desilusio txiki bat eramango zegoela, ez. Goen laugarren postuan gozelako, ez, baina guk esatizut ez egin gore aldun dana, guk ere Champions haitxikan egin gore burrukan, ez, eta ia amaierian nungo zen, ez. Hortaz ez egiten da aldagelan, ez, noski. Dagoeneko helburua hori da, Europaz ziur, eta 8 partido faltan horre egon da, Txapeldunen Liga zergatik ez, ezta? Europa ustute goen 7 puntuko aldia dakoela, ez, urrengoakin, eta, izan tarte politxara, eta, baina, ez garrela jau behar ere, ez, Champions haitxikan ere, ez, nahi dugu, ez, horrek txikan egin burrukan, goen momentuan hor txegoz, eta hor segitzen behu ere seinalo hondi izango zen, ez, azkenean gauzia amaiera arte aukera eukitziara, ez, Championsa klasifikatzeko. Malagaren kontrako garaipena zentzu horretan oso garrantzitsua izan zen, ez, Asier? Ario zuzena zen? Malagare hor goixan du, ez, eta basakin partidu importantia zela, gaina jakin duen bi partidu kanpuan dakaula, ez, eta esadizut, ez, azkenen importantiena 3 puntua lortzia zen, ez, nahiz esan izan gure partiduik onena, baina, azkenean 4 gol sartu ginen da 3 puntuak etxien gauzien, ez. Zuek batu duzu ezen partiduik onena izan, baina bai eraginkortasuna handia erakutsatzen duten hor aurrean, hori ere garrantzitsua da, ondo jokatzen irabaztea bai, baina ondo jokatu gabe 3 puntuak aurrera ateratzen jakitea ere garrantzitsua da, ez da? Barakiguk ere ez ginula partiduik onena, ez, azkenean Malagak ere ekipo onaraka, ez, ordo bai burrukan goiko postutan, eta Championsen ere ordo, ez, azkenean Malagak behan jokua hori, azkenean posesio asko ukitzen Malagak, eta azkenean gaitza da, ez, eurai baloiak entzia. Baina, guk alginun den ginen, 10 minutuan 3 gol sartu ginen, eta partidua aurpeiz jarri sakun, eta azkenean naiz da geure jokua ez erakutzi, azkenean 3 puntuak hementxe gauzien da importantiena hori xera, ez. Zentzu horretan, Asier, askotan, orain ez, baina denboraldi Asierren eta bai, lehiakortasun falta aurpegiratu zaio taldeari, ondo jokatu bai, baina akaso lehiatzen ikasi bar zuela,
garbi dagoentzat aurrera pausua eman duzuela. Lehen gabezi hori bali mazego mentzat, ez dakit bazegoen, baina hori mentzat Calderonen ikusi genuen, ondo jogatu gabe partida serioa eginda irabazi zenutela, inork lortu zenuten, Malagaren kontra ere partida serioa eginda. Hor aurrera pausua eman duzuela uste duzu? Bai, hombre, esate dizut ez hasieran etxian fuerte gozen, baina etxetik kanpo ezin partidunak botatzen, eta bueno, oain momentu nik uste, nahiz eta partidu nik jolastu ez, ekipua konfiantziekin dagoela, eta dakaunak askotan sartu txegula ez, nik uste, oain momentu, suerte aldetik ere suertiago zele ukitzen, eta azkenean partiduak irabazteko eta aurrera teatzeko hori ere importantia da. Zuen abaritu duzu, ez dakit, heldutasun hori, sanotasun hori lortu duzuela, konfiantza hori? Bai, hombre, azkenean nahiz eta taldia gustore zuen kanpo futbolian, nik uste konfiantzia barakaula gau geure buruekin, eusen momentutan aldo sartu ez, azkenean igual lehen hori izan pasatzen ez, baina momentuan gozen bezala barakigu eusen momentutan aldala jau gola, jugada baten nahiz eta ekipoa gaizki hon, eta azkenean alde hortatik amentzat lasai hoten gaz. Ez uste duzu eman zenutela aurrera pauso hori, edo zein izan da mugarria, zein partidu hartuko zenukezuk erreferentzia bezala, esateko, taldeak hor hartu zuen erabateko konfiantza, ez? Hombre, ez da gitz, azkenean taldien gorakadia Malaga irautitxaz izan han ez, Rosaledan, partidu orte ez ginen nahiago ondo, baina hortutik aurrea partidu bakarra galdureu, eta nik uste han gaine irabazitxa jakina Malaga zela zegoen, ekipuei beste konfiantza bat eman ziolaz. Barcelona kontrako partidua ere, akaso, garantzitzu izan zen ez? Bai, hombre, Barcelona kontra irabazti ere azkenean basakibun hori partidu. Eta nola gainera ez? Utsi eta bigaltzen joan da gero irabazi. Bai, basakibun ez, partidu gaitzi izango zela eta egin ez, aldan dana. Nahiz eta hasieratik partidua gaizki jarri, 0-2 junginen galtzen, ekipua, altzoan honen zoan, gaina gero Bartza bat gitxokin gauzan, eta orduan ikusi ginen aukeria, alginula puntua bintzat, eta empata ginen, eta azkenean momentuan irabazi ginen ez, eta partidu horrek ere egiten konfiantza asko eman zigun ez. Eta orain, atzera begiratuta, gezurra dirudi, denboraldi honetan bertan, Espainolen kontrako partidu bat galdu ostean, entrenatzenen kontrako juak eta izan zirela, eta denboraldi bera da ez, denboraldi bera zitzeten nahi gara, gezurra dirudi, tokitan geratu hori dena. Bai, hori, anekdota bat izan da ez, azkenean ekipua esan hasi ondo ez, nahiko gaizki hasi ginean, eta egizan afizionamok ere gustora ezien deongo ez ikusten zozenakin, baina egizan hori pasa horrego, astutar hori, baina importantiena afizio dana geurekin dagoela ez, geure animatzen, danak ilusin nauta eta gu ere indarrakin ez, aurrera segitzeko. Asier, zure denboraldia ikaragarri izaten ari da, lore asko jasotzen ari zara, pentsatzen dut zu ere oso eroso sentituko zarela zelai barruan ez? Nabaritzen zaizu. Bai, hombre, azkenean ekipua gustora baro, jolazten gozen danok gustora goz, azkenean bakoitzak etxo aldoan dana, aldoan aportatzei ekipuai, eta hombre, aldo hortatik egiten dano goz ez, posikan ez, ikusitxe ekipua laugarren dagoela eta afizioa posik danak entregauta, egiten geixo ezin dezkau ez. Eta enbeste lore jasotzeak, zer sorrarazten dut zugan? Lora ezin maz ez, azkenean ekipu ondoro eta ekipuak irabazten duen bitxartean jugadore da nahi bota goizue lorak igual ez, baina guk barakigu zen bion, entrenatzen segi bio eta hau hendikan ez da maitxu eta aldan da nahi ez. Hala, 22 urte dituzu eta zelaian badirudi asko zer betoranagoa zarela. Ja, 23 sartzen guaz. Joan zen urtean egizan entrenadorek konfiantzi eman ziren da nahiko partidu jokan ditxun, eta egizan aurten geixo ez, gaina kontinuidade hori emateitz, eta azkenean jugadore batek hori eskertzeu ez, azkenean ikusitxa partidu batzuk onak, baina ero bestatzuk txarrak egin da, azkenean ikustezunen amaikakuen zuzela horrek ere konfiantza asko emateu ez. Eta loreak aipatu ditugu, zurrumurrak ere izan dira eta izango dira hemendik aurrera, zure maila ikusgarri izaten ari delako, beste talde asko atzetik dituzula, pentsatzen dut, hortan ez duzula pentsatura egiten, eta nik ez da egiten nien nahi enteratzen izegin ez, baina nik kontratu hemen dakat 2018 urte, eta egiten nire ametsa beti izan mentxe jolaztia, eta guen momentu gozen bezala gainea oso gustora,
hementxe segitziera gau. Proiektu honek engantzatu duten, ez da, Asier? Arrobiko jendea, gainera ikusita ze emaitza lortzen ari den, apartekoa da, ez da normala Arrobiko jendea osatutako talde batek hain goian, hain liga hona egitea, proiektu honek engantzatu egiten du jendea, ez zalantzari gabe. Bai, hombre, ikusten da, azkenean talde gideanak doz renovatzen 2016, 2017 urte arte eta blokieko entza segitzuko ereu, eta hori importanti ere, azkenean hori seinale hona da bai, azkenean jugadore danak posikan dozele hemen ez, da danarak elago hemen segitzeko. Eta mezu bat ere bidali daiteke honekin ez, etxeko jendearekin, eta Arrobia landuz, urrutira iritsi daitekela. Bai, hombre, ez du dudaik ez, azkenean hemen gozen taldeki asko gaztetatik ezagutzen gara, eta horrek ere asko etxegu ez, azkenean lagunekin konfiantzi erakazu, eta bueno, azkenean hori zen da, gaina gero kanpoko jendeare etortzen dena ere hemen gotxe jendeekin da harki eramaten da, eta azkenean talde politxerak hau. Aipatzen ari guzti honek, Carlos Vela eta beste hainbat jokalari bezalaxe, ez izarra direnak, aipatu dugu oinarria hemengoa da, baina kanpoko jokalariak ere, berain aportazio ematen dute, kasu honetan Belaren kasuan izugarria. Jokalari horiek hemen gelditzeko erraztasuna ematen dute, ez? Proiektu honek, beraiek ere engantzatuta gelditzen dira, nola ikusten duzu adibidez Belaren kasuaz, horrez urrumurrak izaten direlako? Bai, hombre, egizan Belare kriston temporadia gotatzen, ez da, eta azkenean beste ekipo batzuk ere fijauko hori ez, baina beak esan dugu ez, hemen oso gustorara gola, hemen izarrara ez, egu geixo eskau ez, azkenean gustorara hemen, kontratu ere baraka ez, nahiz da Arsenalek euki hori, opzion de rekompra ez, baina beak esan dugu hemen gustorara lagoa, hemen ikustezako behar ere gustorara dagoela, bestu geixoen ere gustorara bil, eta azkenean hemen gustora gara nik uste ez da kalasetan ez, aire saldau. Amaitzen goaz, baina amaitu baino lehen, Asier azkeneko txampan gaude, 8 partio gelitzen dira, eta horren jarraian bi etxetik kanpo. Vallecas eta Sadar bi zelai zailak, zango dugu, nahiz eta Sosona hor behian dagoen, baina badakigu hor zelaia txikiagoa direla, beste erabateko jokoa egiten dutela. Akaso bi partida hauek erakutsiko duten Realaren nodabidea zein izango den? Bai, hombre, azkenean Valentzian partidua etxien ere klabi izango da ez da, eta partidu horta ondo aiatzi ere importanti edo ez da, horrek txiken berta ondo aiatzeko bi partidu honek bentsat onak enbiegu ez, barakigu komplika bariala bisek etxetik kanpo eta juntzan urtean bisetan ez ginen irabazi ez, eta hombre, azkenean importantiena puntuak lortzen segitzi ere ez, da hortako egizan bi partidu honek importantia dira. Gero, aipatu duzu, etxeko partida Valentziaren kontra, hori izango da azkenekoa zuzena izango da, laugarren postu horretarako. Ez da ikusi zeunen Valentziaren partida, kuriosidadez? Ez da nik ez zuten, bueno, hobe ez, egia esan ikusgarra izan zen azkeneko minutuan, eta jokaldi benetan arraro baten bitartez, tira zer egingo diogu ez, honen izango da, Valentziari hemen ere irabaztea, beraz, Asier Igarramendi eskerrik asko gurekin eta atorren urtean, anoetan txapeldunen liga, doinuak entzuteko moduan garen. Txarra zen izango. Eskerrik asko, Asier. Aizu, bai.